Bakartxo Ruiz, EH Bilduren Nafarroako Parlamentuko bozeramalea, Ruiz Anderea, egunon. Egunon. Udalen finantziazioa hobetzeko akordioa abia puntu positiboa zela esan, eta biharamunean iritsi da, kasik babesa, egintzat eman daiteke dagoeneko aurrekontu akordioa? Bueno, egun hori esatea, segurazki gehiegi esatea da, baina egia da, azken asteotan bidea egiten ari garela, eta aste honetan bi mugarri garrantzitsu izan ditugula, esan duzun bezala lehenik eta behin udal finantziazioari dagokion akordioa, aspalditik landu egin duguna, bai ohiko transferentzietan eta bai inbertsioetan, diru gehiago bermatuko duen udaletarako eta bestelako eredu bat martxan jarriko duen, ezta? Lurralde kohesioaren ikuspegitik eredu justoagoa, eredu orekatuagoa, eta gurentzat akordio horrekin pozi gaude. Eta bigarren mugarria, batzo jakitera eman genuena, aurre proiektua onartuko du gobernuak gaur, guk eskatua genion gobernuari, eta azken egunetan horretan ari ginen, neurri jakin batzuk, partida jakin batzuk, guretzat importanteak zirenak bertan sartzeko eskatuz, atzo lortu genuen akordioa, eta beraz, gaur gobernuak onartuko duen aurre proiektu horretan islatuta ikusko ditugu. Beraz, akordio partzialak dira, baina aste honetan esan dugun bezala, horiek errestu egiten dute akordio global hori lortzeko aukera, baina oraindik baditugu kontu desente izteko, beraz, gehiegi esatea da, momentu honetan akordioa, badagoela akordioa. Aurre proiektua, gaur onartuko den aurre proiektu horrek, aipatu duzu zuek eskatutako hainbat partida izango dituela. EH Bilduren zein zertzela da izango da, zertan igarriko da zuen esku hori? Bueno, hori publiko egingo dugu dagokion momentuan, esan bezala akordio integral horren bilagoa zelako, eta aurreko bi urteotan ere akordioaren zetasun guztiak publiko egin ditu, baina dozen kasutan gure lehentasunak agerikoak dira. Momentu honetan eta pandemiak utzi digun egoera sozial eta ekonomikoari aurre egiteko neurriak izango dira nagusiki, bai hezkuntzan, bai osasungintzan, bai babes sozialeko arloetan eta oro har herritarren eskubideetan, zentzu zabalean hartuta nabarituko da gure eskua, gure ustez aurre proiektuak berak jasotzen zituen politika batzuk behintzat indartzeko balioko du, eta iruditzen zaite ona izango dela, hobetu egiten duela nabarmen hainbat arlotan, eta beraz, dagokionean gaur Elmasaiz Ogasun Kontseilariak prentzaurrekoa emango du, eta berak emango ditu aurre proiektuaren zetasunak, eta tartean ere, segurazki aipatu egingo ditu gure lehentasunak ere non ikusi alko diren. Eta akordio integralerako zer falta da? Zertan eman behar du bide gobernuak zuek aurrekontuak babesteko? Ze puntutan jarriko duzu indarra? Bueno, horre beti esaten den moduan aurrekontuek bi aurpegi dituzte, ezta? Alde batetik gastuaren definizioa, eta horrek balio behar du gobernu baten edo aurrekontu horiek albidetzen dituzten indar politikoen lehentasunak ikusteko, baina gastua zarago badago diru sarreren inguruko eztabaida fiskalitatearena. Eta hor agerikoa da urrutiago gaudela, eta badaukagula oraindik zer negoziatu. Guk eredu jakin bat planteatzen dugu, eta gobernua askoz ere konservadoreagoa ikusten ari gara aurreko urteetan bezala. Uste dugu elkargune batzuk, topagune batzuk hoien bila goazela, eta hoietan urratzen bat egiteko aukera egongo dela, eta horrez arago guk aurreko urteotan bezala konpromiso politiko jakin batzuk ere jaso daitezen akordio horretan nahiko genuke. Hoietan ari gara lanean, gobernuaren jardun politikoan ere eragitea delako gure asmoa, partida konkretuetatik arago, eta hoietan, gauza batzuetan eztabaida izaten ari gara, proposamenak elkarri trukatzen aritu beharko dugu datozen egunetan, eta horrek osatuko luke bazken batean akordio global bat. Azken kontu bat, azken aldian ezinegon handi xamarra eragin du PSN-ek gobernutik
eta euskarari dagokionez erakutsi duen jarrerak besteak beste hainbat lan eskaintza publikotan. Ez dakit hori aurrekontuen negoziazioetan hizketa gai izan den eta horrek islarik izango duen azkenengo akordioan eta hala ezpada kontraesanik sortzen ote dizuen. Bueno, nik esan dezakedana da hizkuntza politikaren inguruan badagoela aurrera pausurik eta hori aurre proiektuan bertan ikusi ahal izango dela. Eta era berean esan behar da, gobernuaren aldetik eta bereziki PSNren aldetik oso jarrera itxia topatu dugula beste kontu batzuen inguruan, zuk aipatzen dituzun lan eskaintzen inguruan. Horretaz hitz egiten jarraituko dugu, badago aurrera pausurik hainbat arlotan, baina egiturazkoak diren politiketan desadostasuna nabarmena da. Ba, Bakartxo Ruiz, EH Bilduren Nafarroako legebiltzarreko bozeramale, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Mi esker zuei.